Bueno, ostirala dugu, beti eroitzentza papera, ez da pasatzen. Urtarriak 14. Venga, 1919ko urtarriaren 14an, Rosa Luxemburgek bere azken artikulua argitaratu zuen Rood Fan aldizkarian bere hilketaren bezperan. Ordena gailendu da Berlinen zuen izenburua, altxamendu espartakistaren porrotari erreferentzia eginez. Bertan, iraultzarekin zuen konpromisoa berretsi zuen, eta beste iraultza proletarioen porrotaren ostean bezala, berriro ere zutituko zirela aldarrikatu zuen. Hurrengo egunean, Karl Liebknechtekin batera hilko zuten eskuin muturreko Freikorps paramilitarrek Alemaniako gobernu sozialdemokrataren aginduetara. Jesus. Bueno, Rosa Luxemburg hil zutela behintzat. Bere azken artikulua argitaratu eta hurrengo egunean.